Gabon guztiei, aurten ere lau ostegun baditugu otsailaz. Gure aurtengo lau mintzaldiak, gozpia dira, aurtengoa da goxuena, gaukoa da goxuena, Iñaki Camino, ametxe duguna. Duela amagurte jani gomit ginuen, zeta ikerketa dira, bazuen amagurte hasia zuela, ordean? Untsa horrezu da du? Ordean hasia? Ah, ba, dena faltsu edo. Haina, bio, amagurte unat, amagurte hat, bihugu jurte itentzian alde. Ordean hasia, eta ordean esplikatu zituen, jadanik zituen ondorioak, gaur, ebe, dituen egiazko ondorioak esplikatu gutu, amikusen bada eskuara bat, izan da eskuara bat, eta bada eta izanen da ere, eta izan den hori edo xaharen bidez eta bildu duena, arrestelu, eta kundatuko dauku zertan den bere xa, bere inguruko eskuaretaik, eta zertan den berdina ere egiten batez. Hala, mil esker Iñaki, diri hitza. Kontxa. Bon, uros niz, ben ikusten dut aspaldiko aizkideak, bai txirutarrak, ikurtarrak, ikuzkoarrak, amikuztarrak. Domaia da hemen hainbat jende xar, ezpaita hemen batzu joan adira eta besteak pentsatzen dut etxen direla. Eniz gin, alako gramera edo gramatika eskola baten maitera. Hori ez da gure egungo helburua eta ez da izain ere amikuzeko ezaugarri guzien errokan ikustea ere. Inen duguna da, lehenik bi minutaz zait aurkeztu, lana zertan den aurkeztu, eta ondotik behalakoan hasiko gira amikuzeko eskolan intzuten. Horrendako nik behesitut lau historio, jende xaharrek emanik, eta inginierra hemen dugu eta gero intzunertugu berek kundaturik orduzie iskirioz, bena den bezala. Beraz, ahotik jelgitzen den hori bera da jendena. Lan unek hamar urte diela errandu makinek. Egiazki hamar urte urtean nik ez dut lan hau egin, egin dut lan hau eta beste batzuk. Baina egin dutuzten lan guziek badute nolazpait zer ikusi honekin. Ibili niz Siberoko eta Erronkariko eskuaren aztertzen eta hipotesi baten emaiten erakutsirik ustez horiek direla eskuara zahar nagusitik lehenik behesten diren mintzoak, Erronkariarrak eta Xirutarrak, berak direla gaineratiko eskualdunen gandik behesten lehenik, ondotik gelditzen direla beste guziak. Beste lan batean entxeatu niz erakusterat Nafarroa garaia eta Lapurdi behar ba egon zirela mintzo aldetik elgarrekin denbora atez, bena enuen erreusitu, hasieran nuen hipotesi enuen erreusitu nahi bezala. Eta gero indut Oztibarreko lan bat luzeskoa eta gero indut lan teoriko bat, dialektologiaz eta eskualkiez lan luze bat, eta olako lanak intut eta bon, hor jutsiko eskual testu zahar bat, 18. mendekoa, bez batek, iskiriatia eta hori guzia argitaratu, eta ordean, ibili niz, 10 urte zuntan, bena lan uni lotu gabe. Beti ukan dut lan hau, eta pentsatzen dut makineak eta pentsatuko zutela lana bazterreat utzia dik. Zeren, 2009an, Siberuko, ipar mendebaleko, behaz, Siberuntako, Sahietzuntako, Siberuko eskuarain lan bat egin nuen. Lan horren helburu etzen Siberuko eskuarain erakustea, bizik eta ze eragin izan zuen edukan zuen Dona Paulek Siberu aldera. Talegin, Dona Pauleko eta amikuzeko euskaldunek nolako eragina eta presionea induten hango eskuara aldarazteko edo berriztatzeko edo. Beraz, beti ibiliniz lanunen ingurian, lanean berean ari gabe. Hori da, horrengatik berandatu da lana. Gero, zuek paper horretan duziena, ama lauro horri alde bitan duziena da, liburiaren egitura, liburiaren estruktura. Hordean, hor ikusiko duzie, liburuak hainbat eta hainbat ataltiela, eta zati. Ez dugu egan, bera, liburia argitaratuko da, normalean 2016an. Primaderan. Primaderan. Uste dugu, Nafarroko gobernuak, aurre kontuetan badiela sospuska bat utzia unen dako. Gertatzen dena da, Iruñen guano ez direla, ez dut uste legebiltzarrera gertatzen egin aurre kontuak eta sarri inen da hori. Eta hori fite ikusiko da.
Aipatuko dugu, inen dela izan esaz. Ordu zie, liburaren egitura edo, zertan den. Baina ez dugu hau lerro lerro ikusiko, hau behalakon ikusiko dugu. Eta behar bada, mintzatuko ni sekiago lanaren ondorio ez. Eta ordu, lanaren ondorioetan, entzatuko niz, aurkestera edo erraitera, zer den, amikuzuk eskuara, ze eskualdetan. Lanaren lerrua da amikuzeko eskualdeko eskuara. Eskualdekoa. Ezpeita hola muga finko bat. Ordean ikusiko dugu, badela amikuzen nuklear bat erdigunean, Dona Pauleri bildia dena, eta gero badirela, Azparneko, Xiberoko, eta Uartez, Pera, eta Ostankotik, Arata, Landiarretik, edo Oztibarretik, edo Grazitik, heldu den indar bat, badela, amikuzeko euskararen eragina eta ezaugarriak nola edoala muzten tiena. Hor finitzen da hori. Eta ordan, gero badira herri batzuk saetxetan, ez baitira guziz amikuztarrak. Amikuzko euskara dute, bena batuzte gero beste ezaugarri batzuk ez baitira amikuzekoak. Ordean hori ikusiko dugu gero finitzean. Ordean orai uste dut importantena dela guretako intzutea, nola mintzo ziren gure xaharrak. Gure xaharren zerrenda hor da eta gero ikusiko dugu. Finitzean ikusiko dugu zoin herritan ibili giren, zoin jenderekin, 82 herri dira amikuzen, 28 herritan izan naiz, 80 minutako grabazioa egiten dut. Ni parasutista naiz, egiten izuna, totoan, sartzen iz etxera, eta egiten niz, mintzatzen iz, eta gero berriz ere, banai Iruñerat edo norapei. Beraz, ni naiz behatzaile, parte hartzaile izan, hemen jenderek lan baiziketan egin dut, grabatu, joan, aztertu, itzuli, eta hola ibili niz. Eta gero, amikuzeko eskuararen definitzeko, baitezpadakoa sentitu dut Arberoko Mehaine, Arrandaitze, Heleta, gero Xiberoko Ihergi, Itorrotze, Olhaibi, eta Indueine, eta Sarriko Tapia, eta horietan guztietan izan naiz, Pagualan berean ere bai, ordean, eta bon, Uarten, eta hola. Ordean, amikuzeren definitzeko uste dut gauza importanta den, saietxak definitzea lehenik, gero ikusteko zer den, amikuztarrena berena, berek baizik ibiltzen ez duten. Hori da, lana, hori da egindako lana. Beraz, bai, nik uste, oberena dugun, astea, intzuten testuak, ez dakiz eren gatik, xarre kontatu dazkidaten, historioetan beti badira apesak, eta ordean, lehenbiziko bietan, apesak dugu, ondotik dugu, eskolan, eskuara zari ziren xirian nola emaiten zain zerak, herrientak, herrientzak, eta undarrean duzie amikuzuk eskuararen eragina dien, bena amikuzuk eskuara ez den Oiergiko testu bat. Oiergiko gizun hau, bizi zen Mauleko merkatutik 13 kilometrara eta Dona Pauleko merkatutik 13 kilometrara. Beraz, bi merkatietara joiten zuten beren pusken saltzera. Eta haiek pibotatzen ari dira Xiberoko eta Baxen Horreko euskarren artean. Horren, ohartuko zirate, badiela Xiberotik, baina baita Baxen Horrekotik ere. Eta guai, azteko, laitzeko testu bat, ja, tutsa intzuten dugun, orai isil-isilik denberko gintuke. Ema, larderia bazian ba. Manatzen zutean, biziki bortizki gehi hau eta, ja, guai, etxean iandetan libro lanean hartzea eta behartzean permisionea galdein eta hemen guaiko notioa eta hie historiot orduko demaka hemen apesa baina, apesa harra gaitzua urruti behiti periko jauni bat iantzean iandetan ez lanean hartzeko eta ordean gelaria iorrizean ugiain eta ugi bihiain biltzea ostien iteko etxez etxe, ordean moda golazian hemen, egioztak egotan berdintzen eta joan zian hilaren hor etxeatetan eta erantzian eta zuin ogitain hauzi, badizi iakuntzaikin bilia eta badizi ianeekin bilia ez dizi hartaik emiten ahalez duri eta ez zakotean hartaik eman eta ordean heldu be etxea eta apesari gelaria gertan dago, horako lekean bi eta inaizakotela eman, gena ez zutela ondarrian eman, ez eta ian egin bilia zela, apesa meher erantzena, behar zituen, bietai karterik. Ian egin bilia ere, ba, heke sosratona hirie. Sosra.
Bon, mitinako testu hau, hau ere apezen gainekoa da, biziki egoera goxoan bildia, guai, uros niz, Espeinuen pentsatzen hori nuntza sentituko nintzala lan honen finitzeari. Ordean, hori jobekin iz, duela bi urte oartzen nintzen ez niela ahantzatzen, ez niela altzi nahiten. Ordean, eta geroztik oartu niz, une goxoak bizi ondotik, etxe batean sartu eta xarrekin egon ondotik, ura une goxo izanik ere, etxera sartzen zireleik eta horren azertzen hasten zireleik, eta eskuara ikasten, eta ez eskuara bakarrik, baita beren bizi moldea eta beren mundua ikusteko moldea ikusteari eta beren ez orai gure egoismo eta individualismoa bezik eta persona nola bizi ziren, ordean, hasten zira amorosten egon ondotik persona xahar horrekila. Persona honek nahi zizin lehenik Parisa joan eta gure Ameriketarat, eta emaztekia da, eta ez zuen egin. Babizituen ahizpa gazteakoak eta etxen lan egin behar eta landu behar eta abar eta abar. Emaztekiunek kontatzen duen gauzak zintan, lauretan hori minututan, izigarren dira. Izigarri goxoa da. Eta gero gainera hartzen dira beste herri batzuetan ere emaztekia nola maite duten eta bar. Ordean, liburuan, baldin bada, problema zemait, eman dezagun, noite kolaboratu diela naziekin bere denboran, personaien izenak ekentzen dira eta ageri da Isa. Isak ez dakiz zer egin zuen. Kasu untan hori ez dut egin, ostanko harbatai baldin bada, mitinako odetuntaz untsan mintzatzen hori utzi dut bere izen eta guzti gauza goxoa delako. Prest? Bai. Nola, zuzen nintzeko manera inako, hori zuzen nintzeko, zuzen nintzeko, zuzen nintzeko, ibilike espalimazken hor gurean, espalimazken hor familian, ez da gizu politikara beren alda iten nintzuka, horrean, aminak bastartzen zizio. Eta hori nintzu nahi zitene, aitanik, gai mehen ahauga alaba zun. Eta jo, izan azitzen omen, elekzionia, lehen txonio. Eta hain, aitanin amak, nintzinko zina, gugiek. Eta ordean, eta nire jontzun behar, bere haukai bateatzeko. Galditea. Galditea, apesarita. Ja, nire txetinen, gorrien kozina inuzeko. Bon, aita nire partitu zuen, apesariletik eta aita nire gantzeko zuen, zuek ilan ikasue eze, ano, nola. Bateatzeko. Bateatzeko, ba, hitzeko, lan egin amalima da, ma dizit rentsua bat zehiatzeko, familiak behitzi. Eta guai zuk edo refusatzen zu, zuk fundu behar bozu ezan, nanik hau bat zehiatiko itzik, zen eta hitzeko lan erremita. Eta jo, ordean, afertza publikin joi itzako zon. Eta jo, bat zehiatu zin, ba, bena, behar zin, amiak behitu da amiak atxitzeko, de, boi kapio zu. Apez guztiak gorrin kontrezien ordean. Ah, ez da gizu txere ondena, ba. Baina, bazti zumetik atera. Zumeizu. Zumeizu. Konprentzeko. Ez zain hortzitza, ez zain eta. Nola jenda. Ba, oskoak edo, bakizu. Hori edo batez. Hola. Beste atzua, izu, apet. Itziren ez da, zuger lagaite ahainatzen zitzen. Ba. Esperiuak batean, apartzen. Bon, ikusten duzie, hor, idaz iskiriatzen delarik grafian badirela ezaugarri batzuk. Ege egiten delarik erre handia da eta re egiten dialek kipia. Horiek, behesi dira, gero badira batzuetan, sudurretik jelgitzen behita airea, ordean hoetan, bokalaren geinen ezartzen da olako tiletkiki bat ikusteko sudurretik errendiela, eba bihi eta olakoetan edo ahatze eta olakoetan sudurretik ahoskatzen delarik hori ezartzen da edo erakusten da. Eta gero batzuetan ba S izan beharen Z olakoak direlaik ikusiko duzia olako gauza bitxi batzu.
Ordi goiti ez du gauzan dirik behesi. Aski untza, konpritu guzie, grafia, bena batzuetan ikusten duzie, badela zeit goiti ezarria. Horrek ernaizi, ez diela indarrez edo untza auskatu. Hor gogoan diela, bena, ez dela untza entzuten bestea bezain untza. Ordian, hoe tira ahulago edo intzuten diren zerak. Hoi arberatzeko heldu da, eskolako xiria, atxaldean ikastolan izanagitzu aurrekilan eta egun gira ariketa batzuen egiten aurrek amikuzeko eskuaran eleak eta hitzak eta ikasteko eta oren bat eman dugu aiekilan da biziki ontsa egon gira. Nik ez dakit hengo ikastolako aurrek zon bat iten duten ikastolatik kanpo eskuara. Baina garai hartan dakizien bezala eskuara bizik itzakiten aek ere frantsesez behartzuten ari eta frantsesez ari arrarazteko baziuzten beren sistema gorduko herrientek. Tardan, herrient baten sistema ageri da heben eskualerri guzikoa dena eta ez ipar eskualerrikoa baita egualdeko ere eta xiri bat ematen dakote eskuaraz mintzatzen arpatzen duten horri. Hortaz ari da bere aurden boraz eta gehien-gehienik orduko punizione eta frantses pikotik ere etzakien garai hartako berri emaiten ari da. Zure aurrean goren zer iten zinduen? Askirekin eta erriko askirekin eta... Bo, ez gintzen elgarretatzen. Ez kadixima, mesan, eskolan eta gehozetu. Kadixima nola zinduken? Eskolaz, frantsesez? Ez eskolaz. Eskolaan joan ez duenak gizun bate frantsesik, pikotike. Tugia, frantsesa ikasteko artian demora puxina joan zuzu. Eta jo herrien txakexu, emaiten zabuzun punizionat. Eta amak zer erraiten horren altzinean? Bo, jo, txaitaz ginizin blenitzeke, zartat biliko indien. Eta pite. Eta punizionea zeleik nola pasten zen punizionea aur baten gari bertzen gero, nola iten zen hori? Bazin horako xiriki bingat eta geho egarren artean eskora zaitzen bagina, hane maiten zauzen zu hartu gabe. Ordean niko fromen atzen izin egin zu maite eta albanien beste atatzen ma, nik ari maiten agoztun jo, jo artean gurean zoiten zin, nokzien xiria. Zemat aldiz? Pastu zauzu zu horrek idukitzea? Bo, ez zitu egiten. Eta zer punizione emeiten zuten hori? Bo, deboan bat edo hola. Ez holan nintzen bat eraket. Zer nagu? Ez maite. Oilargiko hau, guziak bezala izigarriko gizon goxoa da. Eta eidakundatzen aurzelarik ze gertatu zitzako naren amainiri. Izon hau da Donapabletik eta Mauletik 13 kilometrora etxea diena. Eta izon unek kundatzen zazkiden erronkariko ainerak negian nola egiten ziren lan egiterat, mauleat eta espartina egitera, orko usinetara. Hordean oso gauza interesgarria, laretan egin minuta dira, baina ikasten duzu bizi oso bat nola egiten den. Kasualitatez gizon hau eta sarrikotateko arena eskidea izanak ziren nik ez nakielarik horbaizetan ni bizinetzen etxe batean, da ni arekin izanan nintzen, ba, 10 urte lehenago. Eta gero hartu nintzen nortzen bera, eta ura une hartan bizi izan ginduen eta ikaragarri izan zen. Ba, ni holan begire izan eta zer. Eta ni mauren hilten nintzen, ama ni herentik partitzen zen, etxe guntain, hermazen frutatze biziki, guai ebana, gano, nare hermazen biziki. Frutatze eta horrean joiten zen herentik, igantego izatzen maureko enizaitzinean saltzea joiten zien. Loguaia, bengaitzen saltzea. Tene ama ni herti joiten zen, zaiat gezi bilian gainan emeiten, eta eskietan bi zakuta, batetan oiaskoat, eta besti nuzena atarotze dohola,
Bentik eta urte ni haur-haurak haikin duiten izan zumetaldez. Huñez, ne bat? Ah, huñez, ba, bentik. Huñez, zuen, eta joa eta nizenak intzien en xariopat. Bezala bramante rotatz, oano, hantu, tibel hartan, erekin, intzien buru eta bezala, ora, eta horrean, aita niku pusatzen zien eta ma niku da peke etzinez ditiatzen baut hoi zuveni hoi beti hobitzen iz. Eta ma nik eretzen zeta maurea duiten zielaik nien zendintzalai eusten zeta beti biskoz pake bat horasetik karretu inoan zuratzen beti karten zeta eta aldi bat bizala ma nik huniez horazen eta biskotxoka hatzen zitien eta bazien bost kilometra enik, arrakibet juntzen bizkotxen eustea. Maure hartz, hartzei bizitinen, eta arra bost kilometra enik. Eta deja bat, ahentik eta maurea hama hiu kilometra. Ikusten duzienez, Oiarriko eskuara ez da biziki amikusekoa, bena ez da oin urrun ere. Ordean, Oiarri da amikusuko eskuara finitzen den herrian ikuste. Ordik eskuin, Añarbe, hoietan, hasten da, xurtarkur hori. Añarben uano badira zaugarri batzuk ezpeitira xuro guzikoak. Orden, hoiek, eldu dira emeki-meki, Baxena Barretik, Amikuzetik. Eta ja, Añarbetik arat, hor bai, hor erten aldugu, hasten dela, xiberuko eskuara pur hori. Ordean, nik intutan izan da, Heleta arrandaitze mehainetik abiatu eta xiberuraino, ikusi herrizari gauzak nola aldatzen diren, eta biaia imaginario horretan amikuzuko eskuara definitzera entxeatu niz. Hori da egindako lana. Hor duzien dokumento luze hori, hau da Liburia berez. Ez dut guzia aurkeztuko, baina badira gauza batzu behar ba interesgarri direnak. Hor dien, lehen ikiten da dialektologiaz, zientzia bezala aurkezten jabur bat, ondotik ikusten da espazio fisikoa zoin den, eta ze historia dagoen, eta itoren semeak, eta jaunak, eta ondotik hizkuntzaren soziologia zer pastu denuai oin eskuara guti entzun dezagun. Beraz, emeki-emeki, Ipar Euskal Herrian, eta Amikuzen gauzak nola gibelatuz joan diren euskara indako. Ondotik laugarren atalean ageri da ze korpus dugun edo ze liburu, ze lan ditugun, ze lekukotasun ditugun idatzirik guk jakiteko zoin liburu, zoin testu dugun. Horregeri da Amikuzeko berri, Oztibarreko berri, Zuberoko berri eta bat. Ondoko atalean ikusiko duzie testu zaharretan zer dagoen. Zeren ni ibiliniz 18 eta 19 garren mendeko Amikuze inguruko testu zaharren biltzen eta aztertzen. Ordean batugu 1740ko, 1770ko eta gero 1782ko liburu batzu hemengo eskuaran iskiriatiak ez dakigu xuxen nok idatziak eta zoin herritan idatziak, baina pentsatzen aldugu ingurukoak direla, Akizeko apezpikuak egin araziak baitira. Eta hor, egiten dena da, alako konparazione bat ikusteko Huaiko Amikuzeko eskuara eta testu zarretan ageriduna zenbatera dio diren homogeneoak edo ze koherentzia dagoen batetik bestera. Horrek ez du erran nahi asmatu dugula nongoa diren, baina bai ingurukoak izaten ditazkela. Eta hor ikusten diren, ezaugarri guziak dira, testuetan agerdirenak eta konparalitaizkenak Huaiko Amikuzeko eskuararekin. Seigarrenean, egiten dena da, panoramika bat, lehenik ikusten da Baxena Barreko eskuara, nolakoa den, gero Bardozekoa, Bardozekoa ez dugu ontsa zautzen, baina zerbait badaki gorretaz, gero ikusten da Orberokoa, Orberokoa modernoa ni izan denborakoa, ondotik Oztibarrekoa, eta geroztik sei bortz horretan ikusten da Xiberuko berri. Xiberuko euskara ontsa zautzen dugu, testuan izbada, 17-18 mendetako testuak ditugu, eta Xiberuko ezaugarriak ugari dira, aniz dira, eta berenak dira, endemikoak dira. Besteek erabiltzen ez dituztenak, nahiz amikuztar ugarik, Xiberuko ezaugarri batzuk ere ibiltzen duzten. Ordean Xiberuko berri xeki ematen da, azken batean lanaren helburu bat zelako ikustea zein diren
Siuruko ezaugarriak eta horietarik zoin diren amikuzen ere ibiltzen direnak. Amikuze biziki handia da, 32 herri dira, ez dugu pentsatzen al 32 herri horietan jendeak guztiak berdin, oro berdin mintzo direla, hori ez da posible. Ordean, iten dena da ikusi, amikuzeko ekialdeko herrietan zoin diren ezaugarriak siurtarrekin batera partekatzen direnak. Ondotik, Zuberoako eskuara ikusi ondotik ikusten dena da, Zuberoako iparmende bala, erran nahi baita, Pagola, Oiergi, ospitalepiez, Sarriko Tapia, Itorrotze, Ariude, Etxarri, Domintxine, eta Berro eta oie guziak iragantut eta grabazionak egin, eta orden ikusten dut, nola zaldatuz doazen, ezaugarriak Xibenotik, Dona Paulera. Horregatik, Dona Pauleik, Mauliala, da pixka bat, Piaia eta ikusmoldea. Eta horre egiten da, ezaugarri, ezaugarri, azterketa. Eta hori heldu da lanaren bihotza edo gunea, eta amikuzeko eskuara. Hor, ase bat, kipia, zarri dut hor goiti, zangoz goiti bezala, irakusteko guano, zaharrek, zonbait aldiz, ahoskatzen dutela ase zahar hori. Etxeparek bezala, Etxeparek jeskuara idazten du, eta amikuzeko zahar ugarik, guano ere, ase hori ahoskatzen dute. Ez indarrez, baina bai, ahul batzuetan, horregatik gelditzen da hor goiti ezarririk. Egiten da soziolinguistikaz aurkezpen bat, hau da, tradizio idatzia zoin den, nola sentitzen duzten Baxena Bartarrek beren zaugarriak, 2008ko lan batean irakurtzen nuen, tradizioz eta liburu aldetik badirela bi enbor nagusi, edo bi adar nagusi, bata da Lapurdikoa eta beste da Xiberokoa. Baxena Bartarrek beti daude pivotatzen, zango bat alderdi batean eta beste bestean. Zuek hartzen balima duzu eman dezagun, 19 gara mende Akabantxako Arbelbideren lana, Arbelbidek iskiriatzen du Baxena Bartarrek, baina beti begi bat Lapurdire begira du. Ordean, Baxena Bartarrek beti ukandute alako tradizio sendo baten eskasa edo falta. Beti Lapurtera eta Zuberera daude liburetan eta berek ez dakite ongi zer egin. Etxeparerena bada Baxena Bartarrekoa, 1782ko Alfonso Rodríguezen testuari ere bada Baxena Bartarrekoa, baina bi testu horietarik landa, idazten den gehien-gehiena edo Xiberoari begira edo Lapurdire begira egina da. Ordean, falta da Baxena Bartarreko tradizio bat. Baxena Bartarrek beti-beti jotzen dute edo Zuberoak euskara ederrestera eta haren estimua ukaitera edo bestenez Lapurdiko eskuararen zeratzera. Ordean, amikuztarrek oiz Azparneko eskuara maite dute. Egia da, misionestak Azparnetik heldu zirela amikuzera. Beren ideia horretan, beren inkonstientean, beti dago Azparneko eskuara eta Oztibartarren dako Baigorriko eskuara, ordean, iduri luke beste alderat, Baiona alderat, ikusten dutela eskuara goxoa eta behar dena. Baita eskualtzain Baxena Bartarrek ere pentsatu dute beren eskuara dorpea, idorra eta ez da egin dolakoa zela. Beraz horrek ukandu alako ondorio bat gero sentimendu horietan. Ikusten dut Azparneko eskuararen eragina. Azparne da eskualde bat edo hiri bat izigarriko garrantzia duen euskaran. Ikusten delako Azparnetik Larresorora, Azparnetik Bardozera, Azparnetik Arberora eta Azparnetik Amikuzera ezaugarriak edatu direla eta amikuztarrek berek, bai Arriuta, bai Oarre, bai inguru hartako amikuztarrek ere bildutuztela Azpandarrek ibiltzen duzten ezaugarri berriak. Ordean, Azparnek eragin aukandu hiri gisa, merkatia, industria, eta gero jende ugari ere bada Azpandarra eta eskualduna, ordean alde hortaik ikusten da Azparnek eragin eukanduela amikuzen, ez amikuze guzia, baina bai amikuzeko ezkerraldeko herri ikikietan. Hori ere ikusten da. Gero, zazpi behortan ikusten da amikuztarrak Xirutarren ondoan izanik nolaz batuzten ezaugarri ugari haiekin batera. Eta gero hasten da deskribapena. Deskribapen horretan lehenik egiten dena da azentuaz zertxobait kundatu eta gero fonema arrotzak guai frantsesetik sartzen nahi diren horiek aurkezten dira. Eta gero, ikusten duzue, hotzaldetik, bokalta, konsonantetan, izigarriko sorta deskribatzen dela, eta horren berri emaiten da, eta hoa inien izortan baratuko. Nahi balima duzue, ikusiko dugu, albalima dugu, Gasek horretan, Jean-Claude, ia harpatzen dukan
zazpi irur bat iruriru. Ordean, ahal, ahardi, aharran, ahate, ahazte, behar, behatza, segizak, oe guziak, xarrek, behatzen, beheste, behi, behin, behaiten, geihena, han, ihizin, hau nabarmena da, ihizinen nabarmena da, lehen, lehertzen, oietan guzietan, bokaloek ez dira arruntak, hemen badugu xerutar bat, horrek badaki untxan nola diren, eta behar bada erakusten ahaluke, bena, amiku zen ere, ez txiruan bezain bateko indarrez, bena, hauskatzen dira sudurretik bokaloek. Horrek adierazten dut daukuna da, denbora batez eskuarak bazituela bokalen artean N ahul batzuk, N-ak, guai ez baitira N, guai haxe dira horiek guziak. Ordean, baldin badugu mihise, horrek adierazten du denbora zor N zela, N-ak galdua, eta ordan N horrek kutsua utzi du, eta I horietan sudurkaritasuna dago. Sudurretik jelgitzen baita airea. Horiek historiaren zera dira, ehesak edo, ze gerraten duzin bezala, historien ehesak. Sehi, hauskatzen dutelarik, nabarmena da, sehi erraten dutelarik, e eta i hori ari direla sudurretik jelgitzen. Bon, hori, xetasun gisa. Hau ez da amikusekoa, hau da euskara zaharrarena. Hau Bizkaian daleko guzietan horrela izan da, amina heben gorda duzia. Atxiki, hori da. Bon, konsonanteak, eta bar. Eta izenaren morfologian ere, badira hainbat gauza. Gauza luze, ikusten duzio dela. Horriak, eta hau da, aurkezpena, ez da liburia, hau da aurkezpena. Eta gero heldu da aditza. Eta aditzean badira mila eta bat gauza. Ginen beharrean ginden eta ginten. Nitien beharrean nintien, zautan beharrean zautan, hori da, azparnetik heldu den gauza berri bat. Eta zuketa, eta xuketa, bena amikusen ez da xuketan egiten, bon ez da egiten amikusen xuketan, bena arberoari eta estibarreri hurbil diren herrietan, egia da xuketan egiten dutela amikustara. Uharten, oharren, edo itinan, xuketa bada. Ez behar ba, Otsagabian edo Donianen bezan bat, baina xuketa egiten da. Zinez egiten dena zuketa da, lehen ikusi dugu, zaharrak zuketa nola, zuka nola mintzo dira. Horretaz guziaz eta hainbatez oharrak egiten dira, sintaksian frasak eta perpausak aztertzen dira, eta ondarrean heldu da leksikoa. Eta leksikoari garrantzi handi eman dakot, eta ikusiko duzie zer sekatzen nuen leksikoa aztertzerakoan. Lehenik, bilatzen nitien amikuseko hitz eta aldaren endemikoak. Hitzak eta aldaerak dira, eman dezagun, laron bata, iakoitzan esken eguna. Hitz bera da, bena hiru desberdin dira. Iakoitza, laron batan esken eguna, hiru hitz dira. Gauza bera adirazteko. Aldiz, batak erraten baldin badu, kuskandela, besteak suskandea, hitz bera da, aldatzen dena hauskatzeko aldetik, baina hitza bera da. Horrean, ahatxea edo aretxea edo aretzea hitz bera da, horregatik horiek aldaerak dira. Horrean, bere izten dut hitzak, eman dezagun esken eguna eta iakoitza, eta aldaerak. Eman dezagun aretzea eta aretxea. Horrean, hori guzia ikusten da amikuzen nola. Eman dezagun, amikuze konpromisoan dago xirutarrekin. Horrean, asmatzen da, gauza bat, ez dena ez baxena barrekoa eta ez dena xirokoa. Hemen dezagun ba, moltsa egiten dute batzuek, murtsa besteek eta amik ustearen multsa. Bizi dira batzuen eta besten artean, da ordan behar dute alako konpromiso bat gordatu batzuek ilan eta bestek ilan. Ordean berek asmatzen duzte ez A eta ez B irugarren irtenbide bat edo soluzio bat egiten duzte. Horren berri emaiten da. Eta lehenik aurkezten dira amikusekoak bezik ez diren hitzak. Ondotik ikusten da amikuse eta ondoko eskualdetako leksiko nolakoa den. Ordean, Ipar Euskal Herri barnealdeko hitzak amikusen. Ez Lapurdi itsasegikoak, ez da Xiurokoak ere. Gero ikusten da, Baxenabarre ekialdeko hitzak amikusen. Ez Xiurokoak, ez Azparnealdekoak, baina bai Baxenabarreko ekialdekoak. Gero ikusten da, Baxenabarre ekialdekoak, eta zuberotarrek ere ibiltzen duztenak.
Baxena barreki aldekoak eta zuberakoak erabiltzen duzten aldaerak. Gero, amikuzeko hitzak zuberoan bezalakoak. Eta amikuzeko hitzak ipar zuberan bezalakoak. Orduan egiten da, kasik disekzionatzen dira hitzak, beneditar baten pazientziaz egiten da, banaka-banaka hitzak antolatzen dira beren lekian. Gero bada, eadura handiko eta zabaleko leksiko amikuzen. Eran nahi baita, ez amikuzekoa bena, amikuzeta, Ipar Euskal Herri edo Nafarroa handi horietako leksikoa. Eta ondotik heldu da arberokoa, eta arberokoan berdin, eta ondotik zuberokoa eta ondotik oztibarrekoa. Ordean, ikusiko guzie, oztibarren badela hitz sorta handi bat, ibiltzen baita gero garazin ere. Baita beste hitz sorta handi bat zuberoan ibiltzen dena. Eta gero badira hitzak amikuzen eta oztibarren ibiltzen baitira, zuberotarrekin partekatzen direnak. Eta hor egiten da halako azterketa bat, ezta? Bon, hori da liburuak dien mamia edo edukia. Bukaeran liburuak dakartza 20 etnotestu. Etnotestuak dira jende xaharrek emantuzten historio sortak. Ordien, iztunik oberenekin eta ahalukan dugun lekuetan egonik, amikuzeko 15 herritako berri heldu da, eta Xiroko ipar mendebaleko 5 herritakoak. Beaz, oragarreko grabazione bat, diela 81 urte, 81 urterekin egin niena, oragarrekoa, oragerri da, ondotik heldu da Amotze, 2007, Behauze, Behauzeko iztuna da, bakarra, liburu guzian, beharba estena tipikoa. Behauzen irur pertsonakin egoniz, eta hau izan da Behauzetik kanpo gehien lerratzen dena eskualdetik, aita amak arbero horrak zituelako. Bela, gertatzen dena da, iztun guna dela eta kontatzen duen gauza izigarri interesgarri dela. Ordean, hautatu dut Behauztarra garbi geldi dadin liburuan beti bilatu dela pertsona bat herrian sortia, herrira ezkondia, herriko oituretan eta egon izana, herrian egiten den eskuara egindiena, eta bakarra liburu guzian horrelako ez dena Behauzeko hau da. Kentzen ahal nuen, bena zerengatik ez utz zaugarri bat ikusteko gauzak nola gertatzen den errealitatean hizkuntzan, zeren baldin badago leku bat jendea alde batetik bestera higitzen ibiliena hori amikuze da, eskualerrian. Leku guti zein dira eskualerrian amikuze bezalakoak, jendea herri batetik bestera etxetier egon dena, batzuetan honez, bestetan igorririk eta kanporat joanik, ordean hori guzia erakusteko berbat Behauzekoa badibide hori nahi nuen utzi. Bitiñakoa, Ostankoa, zergatik Bitiña eta Ostankoa, horiek direlako muga, ordik behitia amikuzeko eskuara ez beste zeita geri da. Ordean Bitiñan eta Ostankoan eta uarten erraten alginuke finitzen dela amikuzeko eskuara. Ondoko herria da Dona Paule, hor bi lekuko izan dut, biak baserritarrak, ez dut kaletarrik atzeman Dona Paulen, izain dira, bianik ez dut atzeman, xaharrak dira, eta eskuaraz onge mintzo dira. Iorkek ez du ez aita ez ama Dona Paulekoa. Beraz, ez dut atzeman karrikan eskualdun bat Dona Paulekoa, ez da ere baserrian noit aita ala ama Dona Paulekoa ziena. Izain dira, bianik ez dut atzeman. Ordean horrela dira hemen jundiak. Uarteko testu bat, Sohapurko testu bat, Arriutakoa, Marxiutakoa, Laitzekoa, Amenduzekoa, Gamuekoa, Zohotakoa eta Arbatzekoa. Eta Hondarrekotz ageri da Zuberoko historioak, Olaibikoa, denak dira interesanta, Olaibikoa izigarria da. Ariuekoa, Sarriko Tapiakoa, hor bi gizon dira, bi persona, Oihergikoa eta Pagolak. Hor dituzue, irutan oita mar horri aldeetan edo, historioak hau bezalakoak, baina hor paketa. Paketa. Hordean, ondorioak. Lanaren ondorioak zoin diren. Beren badira ezaugarri batzuk zaharrak, eskuara guzian adirenak eta xiberoan gordetzen direnak. Hordean, horiek dira amikuzen ere ibiltzen direnak. Ezaugarri zaharrak, euskualki guziek kantuztenak eta uai xibroan direnak eta amikuzeko herri batzuetan ere.
normalena izain da, amikuseko eskuin aldeko herrietan izaita, eman zagun RS eta martxuta, beharren martxuta, edo martxoa beharra, martxoa eta olakoa. Hoiek eskuera zaharrekoa tira, geroztik gin dira martxota hoek. Badira genitibo batzuk, erran beharra amaren dako erraten da amaen, amaen da amaren dako. Orduan, badira olako ezaugarri batzuk, zaharra baitira eta gorde direnak inguruntan. Segi zagatzina. Bon, gero, bai, altzintxeko, hori, aski. Eta beraz, hemen ikusi lotuzie, ezaugarriak amikusekoak, txirutarrekin ere parte gatzen direnak, ba, gainan bezalakoak, gainean izan gabe, edo etxengo, edo bainotek, edo mandezagun, U bezalakoak, udui eta olako gauzak, siberutik ginak diruditenak eta hunat heldu direnak eta hen gelditu direnak, baina ez peitira gero arberoan edo ez dakit nik oztibarren ikusiko. Beraz, hemen dugu ezaugarri berriak, siurtarrek sortiek behar bada erronkariarrekin aspaldian eta amikuzen ere erabiltzen direnak. Ere guti, bokalen artean ere agaldia, aditz trinkoak galdurik, hau da, eman dezagun, horraiz, jator erran beharren horraiz, olako gauzak ez amikuzen, baina bai siuruan direnak. Edo zindatazun, zindazun erran beharra zindatazun, altzina. Bon, aski. Bueno, juite niz bezalako gauza berriak, noa beharra juite niz, eta hori guziak, zuberan da hemen gertatutako berrikuntza dira. Gero ben badira zaugarri ugari, baxena barri guzikoa direnak, ordean horiek estandar dira, eta amikustarrek ere biltzen duzte. Altzina, bon, gero, hago, estampat, goiti, bon, ta, ta aditzetan, ba, zata bezalakoak, zaut edo zeira beharra zata, edo nitien beharra nintien, edo ditut beharra diztut, edo ote erabiltzea, ez dakit jindien ez ote, ez dakit jind, ez dakit badaketen ez ote, bezalakoak horiek ere ez dira amikusekoak bakarrik, baina amikus eta inguru kipi batekoak dira, ordean badaude ezaugarri batzuk ez direnak edadura hundikoak, amikusekoak dira, baina ez amikusekoak bakarrik, baita ondoko ingurukoak ere. Eta guai, hasiko gira ikusten amikuseko mintzoren nortasuna zein ezaugarri duten. Eman dezagun, sartiko, agertiko, hori behar ba, urepen lehingur hortan ere bada, baina baxena barren izatekoz amikuse da berrikuntza horren eskualdea. Beste ezaugarri bada, nora dio, txera dio, eta ez dakit maulea dio, hori batzuen ustez gauza berria da, baina bada pentsatzen denik hori euskara zahar guztiaren oinarria dela ezaugarri honetan, hori hemen bada. Ba, handienena, gehienenik bezalako errepikatze horiek, bikoizte horrek bi aldiz ena gertzea hori ere inguruntakoa da, eta ez da beste aldardietan intzuten, altzina. Gu, gu baldin bada aditza, diaguk, erran beharra, dik, guk ikusi dik, guk ikusi dik hori amikustarrena da, eta hori da guk ikusi diaguk, hor gu galtzen da, gu hori galtzea, hemen bezamat ez da joan ere gertatzen, orduan, kasik gu morfemari gabe mintzo dira amikustarrak. Horien hori, hori ez da beste lekuetan gertatzen. Guazemak. Bon. E eredua ditzen dutana, ohartzitezte, txirutarrek leiteke egiten duziela, eta gero beste euskaldunek litake, liteke egiten dute. Ez dago e eredurik nonta ez den amikuse. Nordan, deteke, zeteke, leteke, hori hemengoa da. Behin intzun dut hori bardo zen, eskualdun bakar bati, ez dakit ark amikustarrer ikasirik, ala bardo zen denboraz hori ere intentzelako ote den. Kontua da, leteke, zeteken, eta bar, horiek hemen bezik ez direla, beraz, hemengo berrikuntza dira. Gitzan eta gitzak, gaituk eta gaitun erran beharra, egu jun gitzak, egon gitzan. Hori ez da joan ere intzuten, hemen bezik, nondik heldu da. Behar bada, gitzu, zuketan aritzen direleik gitzu, horretan oinarrituz gero, heldu da gitzan eta gitzak. Berriak dira, ez dira testuetan ageri joan ere, hemengoek erabiltzen zuzte,
eta hori berrikuntza da hemengoa bezik ez dena. Ordan, horretan ere ikusten da, hauek direla ezaugarri endemikoak, berezkoak, hola, esklusiboak. Gramatikan aipatzeko modukoak, gero hitzak eta izan ditazke ere. Egiazki ikusten dena da, amikuseko bezik ez diren ezaugarri esklusibo hoek, ez direla testuetan ageri, testu guti dugutak ditugunetan ere ez dira ageri, behar ba izan ditake gauza berriak izaitea, behar ba. Ez dira ageri testuetan, testu guti dugun ez dira ageri. Altzintxago, aserez. Bon, non sortu dira ezaugarriak, ni pentsatzen dut, olamintzatzeko molde hori, Ibarrean, amikusen indartia dela, eta Donapaule inguruak eragin duela hori, hau da, Donapaulueko merkatuak, Donapauluera bigira bizi izanak, Donapaleuk inguruko jendea bilarazi izanak, eragin du hemen sortu izana alako mikrokosmos bat, mintzo berrikuntza horiek, guziak berriak baitira, eta beste lekuetan ageriztirenak hemen gertatu baldin badira, ez da izan bakotxeak bere herrian hori sortu duelako eta ondokoak ere sortu duelako, hori izan da zerbaitek jende hori bilarazi duelako, ez dakit merkatu egunean edo nolaz, kontua da amikusen gertatia dela, amikusen horrelako ezaugarri sozial bat sortzeko ahala duen alderdi bakarra nik uste Donapaule den, nahiz guai Donapaule ez izan guk nahi genuken bezein eskualduna. Hordean, iduri luke hiriak eragin duela ondoko herrietarik jendea bertara, ezkontzera edo lanera gen izana, beren artean nahasi guziak, nahasketa horrek ezaugarri berriak eragin izana, eta ezaugarri berri horiek gero berriz edatu ingurura. Edatu dira ingurura, baina ez dira heldu Azparnera, Xiberora, edo Oztibarre, Garazi, Landiarre ingurura. Beraz, Donapaulek ukandu hor nagusitasuna. Joan izan emekia pasatzera, horrean, badira, iu eginduten herriak, hor eman dezagun Zohota, Lapizketa eta beti bizi baitira xirutarrekin, bueno, amikusen ezaugarriak xirutarrekin batera ibiltzen direnak, ba nur, nor beharra, nur, nur bera, nuiz, olakoak, altzina, bon, joan, ordan, joan horretan, ikusten duzie, ziak egiten dela amikus eguzian, baina Zohotan egiten da doak eta olakoak. Ordean badaude, o batzuk zuhuran bezala ibiltzen direnak, baina horiek Zohotan intzun ditut. Deskargi, deskargatu beharra, deskargi hori Xiberuko berrikuntza da. Berrikuntza hori Biarnesetik heldu da, eta hori Arbotin intzuna da. Beraz, hori ez da horragarreko zeit, hori da Arbotikoa, Xiberuko mugan bizi diren amikustarrena. Geste, Xiberutarrek txeste behar bada, txeste, eta hemen jeste, baina Zohotan, eta ez nola erran amohotzen. Beraz, egira Xiberuko mugan diren amikustaren eskuaren ikusten. Eho, eskuara zaharreko eho, Lapizketan, zut uste hori oharren ibiltzen dela. Hail, Xiberutarrek bezala, joa beharren hail, hail jentik. Gauz horiek Zohota eta ingur hortan, ahatze, altzina, tarzu, tarzu zaharra da. Hori da, gorden ezaugarri bat, Zohotar beratze eta Pagolan tarzun dugu. Hori ez da euskara batukoa. Gazen altzina, Jean-Claude. Bon, guai, eldu dira, altzintxago, eldu dira hori duk. Eldu dira amikuseko herriak beste ardatz batetik eragina ukan dutenak, eman dezagun Ostankoa, Bitina, Uarte. Hor difuminatzen hasten da Donapaulek ukan dien indar hori, nahiz Donapaule ezten urrun, alak ere hor difuminatzen hasten da eta horret bi indar hasten dira elgarren kontre. Doniane, Garazi, Oztibarretik heldu dena eta amikusetik heldu dena. Ordean, ez da kasualitatea tiko izaitea amikuseko forma eta tuko agertzea Uarten. Ez da kasualitatea altzintxago, Jean-Claude, aski. Ez da kasualitatea zahazun eta dadatenak egoitea Uarten. Zer amikustar guziek dataie, datate, zataten daulakoak ibiltzen duzte, eta aldiz hor da ageri da. Da Garazin dago, Aezkoan dago, Ego Eskualarien Nafarroan. Ordean, Uartera heldu orduko beste indar bat, handik heldu dena ezon dugu.
Mortxa uarten eta Ostankoan, aldiz amiku zen Multxa. Multxa hori, Baxenabarreko eskuara estandarra da Multxa. Zeren Multxa baita amiku zen, bena uarten eta Ostankoan Multxa da. Beraz, ez dira guziz, ari amikuztar gehiena bezala. Joanak joaiteko joain entzuten dira Ostankoan daudenetan. Normalki, juiteko talokoak entzuten dira amiku zen. Orduan, horretan ere, Gien eta Jane dira amikuseko estandarrak. Ginen adirazteko Gien edo Jane. Aldiz, Gien egiten da uarte irin, arberoan bezala. Orduan, uarte, arberoa, Oztibarre, hor bada, beste indar bat amikusekoa ez bezalakoa. Gerren egiten da amikusen, garren entzun dugu uarte irin. Garren da, Baxena uarte arguzien, zera, bigarren, irurgarren, aldiz gerren da amikustarrena. Uarte irin, garren. Oihen eta aizo egiten dute gehienik amikustarrek, ena Ostankoan, oihan eta auzo egiten dira. Beraz, Baxena uartar estandarrago dira Ostankoarrak gaineratiko amikustarrapeino. Guai, beste bazterreat heldu gira, Oharre, Barta, Arruta inguru hartara. Hor beharko ginduke azparneko eragina ikusi. Ordean, Gihin, ageri da, azparnen bezala, 19. mendeko katiximetan Gihin egiten da, azparnen ez amikuseko Jein edo Gien, Gihin. Eta Gintin eta Nitin eta olakoak. Behar bada, Gintien, Nitien ibiltzen dira amikusen gehiago. Bon, ohoinik, sasuinian, dohaina, bezalako gauzak, hartzainak, horiek ez dira amikusekoak. Horiek han egiten dira horagarren da inguru hartan. Beraz, horiek ez dira amikustarren nia eta horiek. Gauza bat bizik importanta. Noren egiten dugularik genitiboa, amaan, aitaan, alabaan, hori ez da amikusekoa. Hori azparne alderdikoa da. Hori horagarren intzuten da. Hori ez duzi intzunen laitzen edo sohapirun. Eta orduko tzat bezalako gauzako horiek Lapurditik heldu dira. Altzintxeago, tanklo, aski. Zaunkutelaik, ene hori. Ene hori azparnetik gina da arrutarat. Ez dago olakorik amiku zen. Ene hori zaunkun, zankon, zangon, horiek denak azparnetik heldu dira. Johan bezalakoak, hemen joaiten, han Johan, hori azparneko eskuara da. Hori Oharren eta Bartan eta Arrutan entzuten da. Beraz hori berrikuntza da, antik gina ez baita heldu amikuse erdigunera. Hazila entzuten dugu Bartan, baina amikusen azaro beti. Morotzen, sohakun eta bat. Ateatzen, ateatzen sarrikotan, hemen jelgitzen. Bartan asko lekutan, hori ez da amikusekoa. Mezinderra beharra meikua, horagarren. Edo jalgi eta jelgi, erabiltzen dira amikuse guzian, horagarren jali. Heletan eta bardozen bezala jali. Jali ez da amikusekoa, horagartar egiten dute jali. Beraz hori ikusten da, saietxetan, orhoit, Bartan, amikusen ohit, mundu guzien. Ikusten da, edo arno, nontzen arno eta burraso. Arno eta burraso ez dira menguak. Ano edo aitamak edo... Nintzen, sarrikotan, hemen nintzan, bazkaiten, hemen bazkaiten. Horrein ikusten duzie, horagarre, uarte, zohota, argoti, saietxoietan, siberuko, garazi Oztibarre, arberoko, eta azparneko eragina dagola nabarmen. Horrek ez du, berra nahi gero ez dela sortzen amikuseko ezagorri sorta indartxu bat, Dona Paula inguruan lehen ikusi dugula. Altzintxago, Jean-Claude. Bon, eta gero, ondarrean, liburu bat 1792koa, mundu guziak aipatzen duena, amikusiko eskuara dela, aipatzen du Bonapartek, aipatzen du Lafonek, aipatzen du Orpustanek, aipatzen du Bilasantek, aipatzen du hainbat jendek, gero erakusten da gauzak, liburu hori ez dela amikuseko eskuaran idatzia, hori jutsiko eskuaran idatzia dela, eta xirutar batek laguntza eman zuela horren idazteko. Kundatzeko nituenak
ebetira, nik ez dut denbora guztien mintzatzen egon nahi, ordean, oberen aduzi orai, norbaitek zeit galdei nahi bali moduta, albali madut, entxertuko niz. Hau da, kundatzeko niena. Eta ez dut uste helburua den hemen pertsona bat bi horren ez egoitea isildu gabe kalkantzin dako. Hori da, kundatzeko niena. Bon, behar bada ikusten aldugu herri-zerri nor izan diren eta zerri diren. Nauzia hori ikusi? Bai. Bon, Bartan, Bert Sarku, Oragarren Elisabet Sarriton, Oragarren Gracia Borda, 1985koa, eta Gaxuxa Peirutet, Amotzen Henri eta Maitexa Forde, Zokotzen Jean Olier, Behauzen Jean-Batit Peirutet, eta bitirinan, Odet, Luku eta Aizpagena, gehien mintzo dena Odet da. Ostankoan Maia Iriart, Uarte Irin Mainez Eihera Muno, Sarrikotan Pierre Kallaba, Margarita Garai Arrutan, Marxuetan Jean-Marie Zalenaf, Laitzen Arno Mazen, Altzumartan Germena Dufo, Lukuzen egintzen elkarrizketa, Ilharren Jean Dasko, Gabadin Pantxika Bordagarai, Amenduzen Xenian Xala, Gamuen Jean-Batit Salenaz, Zohaztin Teresa Salato, Dona Paulen Maialen Lagart eta Bakitia Urkat, Arbotin Jean-Marie Lagok eta Pilan Arbaitz, Zohotan Filip Markesuza, Arbeatzen Marijan Elizondo, Lapizketan Irur Lagun Dominik Xilindron, Jean-Batit Karrik eta Jean-Pierre Kalde, Larribarren Pierpol Lamot eta Joanes Goietxe, horiek ez dira nik entrevistatiak, Gabik utzia da grabazionea, Irulek irretiko grabazionea da, Sohapirun Filip Castillo, Antzina, Arberoan Arranda Itzen Maia Urrutitan Noeli Lartigo, Heletan Aspaldian Etxipri Arbelbideren Amazena, Landiaren René Zabalo, Michel Mendibil Mehainen, eta baita Arnoetxe bat nire. Oztibarren ere badira, Pierre Serdozainzi, Donaiztin, Hostan Dominik Berruet, Arnio Arizpuru, Ibarrolan, Helen Labart, eta Pampi eta Petri Arizpuru, Ibarlan, Altzina, bai? Gero, Katialin Oiarburu eta Pierra Lako, Jutsin, horretan Josok Lagundia, eta Zibitzen Luzien Guzki. Eta bain Siberuko, jendea, Domintxinen Jean Etxeberst, Berroetan Maia Mari Diribar, Etxarrin Xixide Etxeberri, Itorrotzen Jean-Louis Jaureberri, Olhaibin Gaxuxa Kullet, baita Magi Berterretxere, baina zinta hori ez da intzuten, ez da gize gertatu den ordean, domaia da, baina Magi Berterretxena ez da intzuten. Hortez Iriart, Ariuen, Georges Rekalt, Sarriko Tapean, eta baita Henri Labart, ere, Induenen Marie Fauvet, Larrabilen Jean-Louis Daban, Lohitzunen Josef Pochelu eta emaztea Fenizi, Josef Arbuet lehen entzun duguna Oiergin, eta baita Oiergin Pierre Iratzabal ere. Pierre Iratzabalunek behar bada itamengatik eskuara xiburutarrago du. Baina Oiergin, egiazki, badakite mintzatzen alderdi batera eta bestera, kontralandista dira. Ordean, Oiergier batek badaki xirutar eta badaki manes egiten unsa. Ordean, biak dira oiargiarrak eta bakotxaren eskuara iduriak dira, baina bakotxak batu bere ezaugarriak. Ama edo nongoa dien. Maieta Gara Tainarben, Pagola Nainamari Kamadro, baita senarrari ere ikesta, eta gero ikusteko Pagola Nainarbe eta huetarik ze alde dagoen xiutarkurrera, Urdinarben Katxin Girez zehatu nuen. Altzina, hemen duzie lagundu nutenak. Eskertiani zizigarri goitiko jende xaharren eta baita Gabi Agerreri, Larribarren, Oharren Itxaro Bordari, Gabadi Jutsin Josu Bordagariri, Behaskanen Michel Etxeberriri, Matien Irigoieni Arbeatzen, Antion Lukuri Bitirinan, Jean-Claude Melarreni Marxuta eta Amenduzen, Xan Otagururi Behaskanen, Michel Tikoiperi Domintxinen eta Frantsesaren idazten lagundu nuena Maitena Dual Duztabiztarra
Uztaiztarra eta ziburutarra, eh? Gure artean dena, beste lagun batzuekila. Eta horiek dira, pia jaunetan laguntzale eta ukantuztan jendeak. Eh? Eta hene bihotzaren zati handi batean betikotz egoin direnak. Hor, izugarrizko galera izango da leku gehienetan, ez? Mm-hmm. Nik hori galdetu nahi nuen, igual ez dakit, hiri edo beste. Amiku zen gaur egun gaztek, mantentzen dituzte ezaugarri horiek. Hemen daude horren berri da egiten ari. Bine, ikastolan ibilita, azelde honta. Bai. Be, zer dio? Bai, ikerrak, ikerrak. Napoleon Finziaren kartakeak usten du, dialektak, zaldizka da dela, mendi bizkarretik, kopazune gazi eta eskoa, Sibero eta erronkari, hori zer, nola zer hipotezia da horren esplikatzeko. Horaztira, nola zutu mendia izan dela, bai. Bilbonean. Bai. Ondotik, lehenik baduk beste ze batena. Agapustia meiteko, ikastolan ebili gira eta Iñakik bazuen doko bat prestatea, horretin egiteko, bazuen hiztegia, amikuseko hiztegi bat, berezia, eta ondoan, gana dugu, ber sentsuakin, baina beste hitz batzu, batuarena eman dezak. Eta behar zuten, junta egin, amikuseko hitza eta batuako, Itzaiki. Ordean, baziren, amikuseko hitzetan, baziren, mandezaun, gita, izten dena. Bazen, zer ezagiren, jalgi, ekia, eki, eta horako izbatzu. Elge. Eta egeran, harritu duzu, gita espazuten ez hau zen. Etzakiten zer zen, gita. Ahatia ba, baina gita ba ez. Etzakiten zer zen, elgia. Ali, elgia, hemen? Laborantza solaza. Laborantza solaza, baina, baserrian gitu gala ide. Amikuseko ikostola. Jalgi, ez dakiten. Zeinak, ez dakiten. Baina, eskila ere ez, eh? Eta holako bitxikiria batzu. Gian, uste dut, berezitasun horiek, desagertzen nahi dela bai. Hiztegiain aldetik eta hasteko ahoskatzeko maneratik ere, biztan dela. Jo, gero zerbait geldituko da, uste dut, eh? Zerbait geldituko da, ez dakit zer, baina. Amikuseko eskuala multiesten din presuna hori jakiten aldun, ordean? Bakarra balitz. Gutiatxe behino gehiago da Lapurdikoa hobetsi, nik uste. Eh? Lapurdikoaren aldeko maitasuna edo ustez edo mito gisa edo, eh? Edo intzunez edo. Hango ditak, eh? Alde egin ditak. Zuzen zen. Hemengo jendea. Hemengo jendea. Bon, lehen aipatu den mendien konturrendako, gauzak ez dira beltzak edo xuriak mendia egiten du behesi eta elgartu. Afera da, mendiaz bestalderat zer dagon. Zerendako joan izni mendiaz bestaldera, ba, ekonomikoki, baldimada ondasuna joiniz, nik ez dutan zerbait baldimada joiniz. Ez baldimada enerrian ez den deus, horren den nioen. Eman dezagun, ego Euskal Herrian, Arakil, edo Sakana, eta Goñerria. Goñerria dago goiti, mendi aldean. Biek eskuara ukandute meretzi garren mendean, doi garren mendearen esiren ere bai. Horrean, bateko eta besteko eskuara arras diferenta dira. Ez dute elgarren arteko hartu emanik, izateko zizein da irurtzungo merkatian, amaustean, behin edo. Baina mendiz goiko eta behitiko eskuara arras diferenta da. Zer gertatzen da, asko egarraiten du, Lapurditik Gipuzkoara dagoen behino desberdintasun gutiago ez dago Erronkaritik Xiberora. Hori egarraiten du askoek. Eta behar bada razio du. Kontua da, ezaugarri berriak eta esklusiboak dituztela Erronkariar eta Zurotarrek. Orduan, mendiak bereizten du, baina ekonomikoki interesa baldin badago mendiz bestaldera lotzen ere aldu. Zer egiten du Urandiak? Urandiak behesten aldu, baina Urandia da eman dezagun Erronkarier eta Zurotarrendako landetara joa iteko edo Baxenabarrera egiteko ur
hornidura bat. Eta berak egiten dira, ez dakit zenbat behi eta ardirek ilan. Ordan, horiek ura behar dute aldi oro. Zoin izan ditake horren azalpena, Aturri inguruko eskualde horretan, Baionara dio nola zeltzen dira, Zuberoan diren ezaugarriak, espaitira Larresoron, espaitira Garazin, espaitira Arberoan, espaitira Azparne, baina badirenak Urketan, Lehuntzen, Mugerren, Hiriburun eta Amikuzen. Zerk elgarretara ziritu hoiek? Urandiak, ur horren beharrak, kabalak eta ardiak bazirelako, zordan, Urandia espaldi mala azaltzen diena, Baionara dio kasik nola heltzen diren ekialdeko eskuale zaugarriak, nolaz esplikatzen dugu, ze hipotesi dugu, ba, hipotesiak bilatu behar dira, eta hipotesiak bilatu behar dira gizarte beharretan, gizarte premietan, ekonomia, lana, horako gauzetan. Estrategia matrimonialak ere. Baita ere, mandezagun, dola berdekiko. Baigorri eta baztango, loturak. Bai, bai. Eskertuko dugu Iñaki. Bai. Baiten baita uzko amituzeko eskolaren baitatzeko agazioinak, edo tresnak zeudik. Eta edusen gisa zitzordua atia da, hemendik sei hilaete edo ez bada bederatzi baita bebrez gauzen editzeko demora. Liburu baten ingurian berriz bilduko gila, hemen bilian edo nun baita. Eta bada edatekoa denetako.